Lotxe eta lotxen egunerokoa. Kaixo launok, gaurko atala sorpresaz beterik dator. Gamaran izan naiz eta liburuz beteriko kutxa interesgarri bat aurkitu dut. Bueno, interesgarria batzuentzat, gutxienez. Aizue, laguntza, pixka bat beharko dut. Ara, Xabi, zau maia zer da hau? Ba, guretzako lana segurazki. Hau, izugarria da. Auskalo noizkoa den. Honekin sekulako boterea izango dugu. Goazen, ea intereseko zerbait aurkitzen duzuen. Hor! Pots, begira, magia liburu bat. Magia! Tailerrera joan gara frogatzera. Ase historia duen txilin magoak. Hori bai, trikimailuak arraro xamarrak dira, Begira, lotxentzun. Zirku baten parte zen, eta Euskal Herri osotik joaten ziren ikuskizun ikaragarriak eskaintzera. Zirkua! Entzun duzue lagunok magiaz beteriko saioa. Ez galdu, makusin! Potxe eta lotxe, ikusi, makusin.